Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak izan zaitezte Steam Euskadi topaketetara. Maitena Salinas nauzue eta gaur Steam Euskadi topaketak formakuntza topaketa hauetan gidari izango nauzue. Topaketa hauek Innovaskek antolatzen ditu Hezkuntza Sailaren Steam estrategiaren baitan, Eusko Jaurlaritzako Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntza Saila eta Hezkuntza Sailaren eskutik. Comentaros que las sesiones se desarrollarán en euskera y posteriormente pues las subiremos al YouTube de Innovasque como a la web steam.eus subtituladas al castellano. Aurten izango ditugun lau topaketetatik, hirugarrenari eutxiko diogu gaur, badoa denbora aurrera. Non Steam hezkuntzaren gai nagusiak proiektu praktikoen bidez landuko ditugun. Sormena dela disiplinarteko ikaskuntza eta gaitasun kritikoak beti ere sustatuz. Gaur, unibertsitateek eta lanbide heziketako ikastetxeek sustatutako Steam hezkuntza ekimenak kategoriako irabazleekin goaz. Horretarako, ekimen horiek bultzatu dituzten irakasleak izango ditugu gurean, beraien hezkuntza proiektuak azalduko dizkigute, nola jarri dituzten martxan eta bitxikeriak ere kontatuko dizkigute, eta zuek galderak eta iruzkinak bidali ditzakezue, emisio honen ondoan agertzen den galdera moduluaren bitartez, bai? Zuen ikastetxearen izena jarri arren eta zuen izena ere jakitea gustoko dugu. Beraz, datu horiek ezin falta dira. Topaketa bakoitzak 2 zati izaten ditu. Lehenengoan, 2 proiektu aurkezten ditugu eta bigarrenean hizlariekin solasaldi bat izaten dugu. Eta zuen parte hartzea guretzako oso garrantzitsua da. Beraz, mesedez, galderak bidali, bai? Ordubete eta laurden iraungo du gutxi gorabehera. Eta topaketa honetan gurekin izango ditugun gonbidatuak aurkeztuko dizkizuet jada. Alde batetik, Gipuzkoatik, Errenteriatik, Zift, Don Bosco, LHI-ko Xabier Uzin. Kaixo, Xabier? Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta bestetik, Bizkaiatik, Bilbotik, Hezkuntza Fakultateko Urtzagarai eta Bilboko Ingeniaritza Eskolako Maider Uarte, biak Euskal Herriko Unibertsitatetik. Arratsaldeon zuei ere. Arratsaldeon. Hasieran esan bezala, gaurko topaketan parte hartzen dutenak, unibertsitateek eta lanbide heziketako ikastetxeek sustatutako Steam hezkuntza ekimenen irabazleak dira. Tira, Xabier Uzinek, Silberbotak, belaunaldien arteko Steam hezkuntza esperientzia solidarioa proiektua aurkeztuko digu jarraian. Zurea da hitza, Xabier? Bueno, kaixo, arratsaldeon guztioi. Aipatu bezala ni Xabier Uzin Perurea naiz eta Errenteriako Don Boscoko irakaslea naiz. Gure proiektua Silberbotak, belaunaldien arteko Steam hezkuntza esperientzia solidarioa izenekoa da. Eta, proiektu honen helburu nagusia da pixkat robot humanoidea gure bizitzetan sartzen hastea eta batez ere hirugarren adineko, bai zentro gerontologiko, bai zarretxetako zentruetan, baliabide gisa sartzea eta bertako agentei eta bertako protagonistei pixka bat erakustea hauen funtzionamendua. Horretaz gain, proiektu hau sortzerako orduan, helburu batzuk zehaztu genituen eta horietako helburu bat, zientzia, teknologia, ingenieritza eta matematikari lotutako bokazioa eta nahi profesionalak piztea izan zen, ez? Ze, azkenean, proiektua ikusi genunean, zerbitzuan edo osasungintza familian ibiltzen diren langile, irakasle eta ikasleengan, ikusi genuen teknologia eta robotikako arloak, nolabaiteko errespetua eta pixkat retxazo moduko bat sortzen zuela, eta pixkat proiektu honekin beraien onarpen hori edo beraien aktibazio hori bilatzen gendun, ez? Eta baita ere, honez gain, bigarren hezkuntzako ikasleen eta teknologia eta ingenieritzako grina piztea, ez? Azkenean, etorkizunean teknologiaren presentzia nik uste geroz eta
areagoa izango dela, eta bueno, bigarren hezkuntzako ikasleek ere bai pixkat ikustea robot hauen erabilera zein den, ez? Bestetik, bueno, bigarren helburutzat bezala, ikasleen STEAM gaikuntza lantzea izan da, eta bueno, gaikuntza hauek lantzeko modu ezberdinak burutu ditugu, alde batetik formakuntza saioak burutu dira, non bertan zein irakasle eta ikasleek parte hartu duten, baita ere esperientzi praktiko ezberdinak burutu dira, zentru ezberdinetan, eta baita ere STEAM jarduerak. STEAM jarduera hauek, hasiera batean behintzat DBH-ko ikasleengan oinartuta, baina bueno, lehen hezkuntzako ikasleek ere parte hartzeko aukera izan dute. Proiektu honek ezaugarri ezberdinak ditu, eta ezaugarrietako bat, pixkat genero ikuspegia txertatzea izan da, ez? Azkenean, osasungintzako mundua, egia da, nahiko feminizatua dagoela, hau da, ehuneko handi bat, feminizatuta dagoela, eta aldiz, gure aldetik programazio eta robotika munduan, nahiko maskulinizatuta dagoela, ez? Eta, azkenean, gure gelak ikusi besterik ez dago, gehiengo bat, mutilak direla, ez? Eta, proiektu honekin pixka bat, ikusi duguna da, ez? Bien arteko elkarlana, eta, pixka bat ikustea ere bai, beste sektoreetan zer dagoen, eta pixka bat, beste sektoreetara pixka bat hurbiltzea ere bai, ez? Bestetik, bigarren ezagorretako bat izan da, STEAM hezkuntzaren diziplinen zeharkakotasuna, baita ere, hirugarren ezagorri bezala, erronka ikuspegi bat izatea, hau da, metodologia aktiboak eta kolaboratzaileak martxan jartzea, azkenean, proiektu honetan, ikasleak izan dira pixkat protagonista, eta ikasleak kasu honetan, osasungintzako ikasleak eta baita gure ikasleak, programazioan ibili diren ikasleak, elkarlanera pixka bat bideratuta egon behar izan dute, helburua azkenean, gure aipatutako eguneko eta zentro gerontologikoetan, robota hauek pixkat martxan jartzea delako, ez? Eta, azkenean bakoitzak dituzten ezagutzak mahai gainean jarri, eta bereen artean elkarlanean, proiektua aurrera atera ahal izateko, ez? Eta laugarren ezaugarri bezala, teknologia digitalak, pixka bat erabiltzea, ezinbestekoa izan da, proiektua aurrera eramateko, ez? Erabili dugun metodologiari dagokionez, lehenik eta behin garrantzia handia izan du formakuntza saio batzuk burutzea, ez? Bertan, ezagutzak barneratu eta gaitasunak lantzeko. Formakuntza saia hauek jaso ostean, esperientzia praktiko ezberdinak burutu dira Lanbide Heziketako zentroetan, eta baita ere STEAM jarduerak burutu dira DBH-ko ikasleekin. Horretaz gain, proiektuarentzat oso garrantzitsua ere, diagnostiko bat burutzea izan da. Diagnostiko hau, zentro gerontologiko eta eguneko zentroetan burutu dira, bertako beharrak eta aukerak zein diren ikusteko eta hausnarketak burutzeko, eta behin formakuntza eta diagnostiko horrekin, aplikazioak garatu eta frogatu egin dira, eta enpresa plan batzuk landu dira, ez? Formakuntza saio hauei dagokionez, hasiera batean, robota eskuratu eta Aliziz enpresak lagundu zigun, oinarrizko formakuntza bat burutzen, bertan, zentro ezberdinetako irakasleek parte hartu genuen, bai elektronika munduan lan egiten genuen irakasleak eta baita osasungintzan lan egiten zuten irakasleak. Eta, oinarrizko formakuntza hori jaso ondoren, Euskal Herriko Unibertsitateko lankidein esker eta bidez, formakuntza sakonagoa jaso genuen, ez? Azkenean, egia da, robota berez, modu erraz batean programatzeko pentsatuta dagoela, bloke bidez programatzen delako, baina, azkenean, oinarrizko lenguaia Pythona denez, unibertsitateko lankideekin, programazio hori sakontzeko aukera izan dugu, ez? Eta formakuntza hau ematen ere, irakasleak ere lankide izan ditugu. Honetaz gain, esperientzia praktiko ezberdinak burutu dira, alde batetik eguneko zentrotan
martxan jarri dira, prestatu ziren ariketa edo programa ezberdinak, bertan, ikus genezan bertako erabiltzaileek eta bertako langileek, nolako esperientzia edo nolako impactua sortzen zitzaien olako robot bat aurrean izan da, ez? Eta bestetik, bai erizaintzako eta bai arretako ikasleak, kasu honetan Baiaso Politeknikoan eta Tolosako Immaculada Lanbide ikastolako ikasleak, esperientzia praktikoik bizitzeko aukera izan zuten, ez? Robota bera nola programatzen ikusi, eta, pixkat, robotikaren eta programazioaren mundu horri, pixkat, beldurrak kentzeko. Horretaz gain, Steam jarduera ezberdinak burutu dira bai bigarren hezkuntzako ikasleekin, debatxeko ikasleekin, gu joan gara zentroz benita eta baita ere Don Bosco bisitatzera etorri dira ikasle ezberdinak, eta beraiekin ere bai Steam jarduera ezberdinak burutu ditugu, beraiek bai ikus dezaten, belaunalde berriek ikus dezaten, etorkizunean datozten robot hauek, nola programatu daitezkeen edo zer egiteko gaitasuna duten, ez? Eta hasiera batean aurreikusita ez zegoen arren, lehen hezkuntzako ikasleekin ere, hartu eman txiki bat izan genuen robotarekin, eta ikasleek aukera izan zuten, robotarekin pixka bat trasteatzeko eta jarduera hauek burutzeko. Proiektuan puntu nagusietako bat, honetaz gain, diagnostikoa, lehen aipatu dudan bezala, diagnostikoa egitea izan zen, ez? Galdetegi ezberdinak burutu ziren Urola Kosta, Oarsoaldea eta Donostialdeko mankomunitatei esker, inguruan genituen eguneko eta zentro gerontologikoetan, ez? Eta bertan, bai zuzendariei, bai langilei eta baita erabiltzaileei, galdera batzuk bideratuz, diagnostiko bat burutu zen, nola ikusten zuten horrelako robot bat beraien inguruan izatea, baliagarria ikusten zuten, ez? Eta, horrekin diagnostiko bat burutu zen, eta horretaz gain, beraien beharrak asetzeko lagungarria nun izan zitekeen aztertu zen. Hori aztertu ondoren, EASoko ikasleekin, eta gure ikasleekin, beharroiek asetzeko aplikazio batzuk garatzen saiatu ginen, eta gero ondoren, erabiltzaileekin proban jartzera joan ginen eguneko zentrotara, ikusetzaten, lagungarria izan zitekeen ala ez. Azkenean, proiektu honetan, emaitza ugari izan ditugu, batzuk oso positiboak, beste batzuk agian ezain positiboak, baina orokorrean ikuste oso emaitza positiboak izan ditugula. Igual, azpimarragarria, hemen jasotako datuak, zerbitzu eta osasun familietan lanbide heziketako 15 irakasle formatu diela robotikaren robot humanoide honekin, baita ere, zentro gerontologiko eta eguneko zentrotako langileak ere 20 langile formatu izan direla, zerbitzu eta osasun familietako lanbidezetako ikasleekin 10 esperientzi praktiko burutu direla, non bertan 150 ikasle baino gehiago hartu duten parte, eta baita ere, Steam jarduera ezberdina burutu direla, debatxeko ikasleekin 20 saio baina gehiago burutu dira, eta bertan 150 ikasle baino gehiago hartu dutela parte. Azpimarragarri bezala, guk inkesta batzuk pasatu genituen, eta, 172,5 genero digitaleko aldea murriztea lortu dela pentsatzen zuen, baita ere 87,5 osasun 4.0 gaitasunak handitu dituela, baita ere kopuru berdinan robot sozialen balizko aplikazioak ikusten dituela, etorkizun batean, eta guretzako proiektu honetan garrantzitsuena, 100% positibokei baloratu dela proiektua oroar. Azkenik, ondorio nagusitzat, proiektuan parte hartu dugunen artean, atera ditugun ondorio nagusitzat, robota erabilgarrea dela, baino garrantzitsua izango dela etorkizun batean maneiatzeko erreza izatea. Egia da lehen aipatu dudala programazioa blokeo bidez dela, eta programatzeko agian ez dela intzaila eta askok erraz hartu dutela dinamika, baina egunerokotasun batean osasun langile batek alboan izateko eta benetan erabilgarria izateko maneiatzeko oso erraza izan behar dula eta oso eskuragarria izan behar dula. Bestetik, guretzako oso garrantzitsua izan dela esperientzia honetan lanbide heziketa eta Euskal Herriko Unibertsitateen elkarlanean
aritzeak, ba, bueno, azkenean programazio munduan eta beraiek, bueno, ba, gu baino aurreratuago daudelako, gu baino gehiago sakontzen dutelako mundu horretan, eta guretzako oso lagungarria izan da, ba, aplikazio eta edozein arazo aurrera eramateko garaian. Eta azkenik, ba, bueno, ba, teknologia eta robotika gelditzeko datorrela, hori, bueno, nik uste denok argi ikusten dugula, baina garrantzitsua izango dela etorrera hau alik eta, bueno, etorrera hau izan dadila humanizazioa galdu gabe, ez, hau da, azkenean, robot humanoide hauek agian guretzako oso baliagarria izan daitezke etorkizun baterako, baina, bueno, pertsonoen artean eman dezakegun humanizazio hori oso garrantzitsua dela. Eta azkenik, ba, bueno, aipamen berezi bat egin nahiko nuke, bueno, hemen daudenaz gain, nik uste proiektu honetan agente garrantzitsuenak izan direnak eta hemen agertzen ez direnak direla, ba, gure ikasleak, ez? Azkenean, proiektu hau zinezko izango litzateke aurrera eramatea gure ikasleri gabe, ze benetan agente aktiboak izan dira proiektu honetan, diagnostikoak egiterako garaian, programazioak egiterako garaian, eta aplikazio ezberdinak burutzerako garaian, ez? Azkenean, bueno, inguruan egon garen irakasleak beraien bueno, hartzaileak edo beraien gidariak izan gara, baina azkenean proiektu aurrera eraman dutena bereak izan dira. Horretaz gainera, ba, bueno, aipatu gabe ezin da gelditu, ba, Donostia aldea, Oarsoaldea eta Urola Kostako zentro gerontologiko eta eguneko zentroak parte hartu dutenak, baita Euskal Herriko Unibertsitateak informatikako fakultateko irakaskideak, baita Zarautzeko Oteiza Liceo Politeknikoa, eta Urola Kostako eta Oarsoaldeko mankomunitateak. Eta besterik gabe, ba, hauxe da gure aurkezpena, eta bueno, ba, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, Xabi, ze talde itzela, zeate, ezta? Bai, talde handia. Bai, talde handia zarete. Pentsatzen nun Elon Muskeri kompetentzia egiten hasi zaretela, eta hori gauza ederra da, Bueno, hori. Falta zaigu handik pixka bat. Bueno, hasi gara ez dela gutxi. Oso interesgarri zait, nola bi sektore oso feminizatuta dagoen sektore bat eta oso maskulinizatuta dagoen sektore bat uztartu dituzuela, ez? Eta hori denbora guztian zeharkan nabaride egin duzuen horretan. Zaintzaren inguruan hitz egin duzu, baina aplikatu aldaiteke robotaren erabilera beste sektore batzuetan, zure ustez? Bai, nik uste robot hauek oso polivalentiak diala, ez? Hau da, edozein sektoreetan oso lagungarri izatea dekala. Beti ere, proiektu honetan, bueno, robot hau azkenean nik uste dala hasteko punto bat, pixka bat ikusteko zer datorren, baina ondo pentsatu ezkero eta ondo enfokatu ezkero, nik uste oso lagungarri izan da daitekela, osasun gintzaz gai, ba, zerbitzu arloan, nik uste gaur egune bai zerbitzu arloan ja pixkat ikusten hasi gehala horrelako gauz bat, ba, roboten bat, ez dakit, zerbitzari gisa edo zerbait hartzeko, eta nik uste erabilgarria izan daitekela. Beti ere, nik laguntza bezala, nik uste ez datorrela inor ordezkatzea, baizik eta bai, ba, pertsonei laguntzea edo lankarga hori pixka bat gutxitzea. Arintzea, bai, zalantzari gabe. Eta alde handian nabaritu duzuek mutil zein nesken artean teknologiaren erabilpenari dagokionez? Nola izan da bakoitzaren gertutasun edo? Bai, ni uste proiektu honetan garbi gelditu dana neska edo mutilizateak ez dula zerikusirik arlo baten edo bestean hobeto edo okerro ibiltzea, ez? Gure kasuan gaina protagonistak edo asko tira duten ikasleak justu neskak izan dira, naiz eta ikasle asko gizonezkoak izan, emakumezkoak izan dira pixkak gure arlotik proiektuan tira dutenak. Eta aldiz, joan gehanean, EASO Politeknikora adibidez, egia da ikasle gehienak emakumezkoak zirela, baina hor garbi ikustezan, pertsona batzui, programazio mundua, erresago ikusten dutela, ez zailain zaila egiten, programazio dinamikak erresu lertzen dituztela, eta beste batzuk,
ez dutela ingarbi ikusten, eta ez zitzara hain erresa egiten, baina azkenean genero puntuak ez dakala zer ikusirik, sektore bat edo beste bat aukeratzeko orduan. Bai, gaitasunak eta zaletasunak, ez da? Eta hori ere... Hori da. Eta egin ala, hor ibiltzen gara denok asmatu nahian nun kokatu, Bai. ez, gure burua. Mila esker, Xabier, geroago egongo gara zurekin, eta plazerra, zure proiektu eta esperientzia arrakastatsua hemen aurrez aurre entzutea. Mila esker eta gero arte. Eskerrik asko. Eta orain, bigarren proiektuarekin goaz. Urtza Garaik eta Maider Uhartek aurkeztuko digute Euskal Herriko Unibertsitateko hezkuntzarako aplikazioen 8. azoka denek eta guztiontzat sortutako teknologia. Eta ez banago oker, Maiderrek emango dio hasiera. Zuena da hitza. Bai, eskerrik asko. Esan bezala, UPV EHUko 8. hezkuntzarako apazoka, inoiz baino bereziagoa izan zen, ia ospatu zen, 8. eta horretan 8 aplikazio mugikor sortu ziren. Down sindromea eta beste gaitasun intelektual batzu dituzten pertsonei eta horri zuzenduta. Baina guk nahiago dugu esatea gaitasun asko eta desberdina dituzten pertsona guztientzako apak direla. Ekimen horretan, aniztasuna aberastasun gisa baloratu genuen. Eta lankidetzan aritu ginen EHUko irakasle eta ikasle ezberdinak hor ikusi ditzakezuen arloetakoak. Hau da, Bilboko ingeniaritza eskolakoak, telekomunikazio ingeniaritzako masterrekoak, Bilboko hezkuntza fakultatekoak, lehen hezkuntzako gradukoak, eta Euskal Herriko Down sindrome eta beste adimen urritasunen fundazioa izeneko erakundekoak. Alegin batek geratu horri esker, teknologia bidezkoagoa eta inklusiboagoa geratu ahal izan genuen, hau da, guztion artean eta guztiontzat sortutako teknologia. Izatez, izenak islatzen duen bezala, 8. hezkuntzarako apazokak 8 ikasturteko ibilbide luzea du. 8 urte, non STEAM moduko hezkuntza eta berrikuntzarako esperientzia hau aurrera atera dugun, bere balioa sendotuz. Une honetan bertan, aurtengo ikasle berriak ari dira 9. ediziorako apak sortzen. Ikasleek erronka bat dute, zera dena, smartphone edo tablet gailuetan app gisa erabili daiteken software produktu bat egitea. Hezkuntza alderdi desberdinak, hainbat testuingurutan lantzeko. Produktu hori gero, Google Playn eskuragarri utzi behar dute eta EHUko hezkuntzarako apazokan aurkeztu behar dute. Orduan, tradizio hori jarraituz, 8. edizio horretan, txap helduna 2023 saria ere eman genion, plataforman kalifikazio eta eskar gehien lortu zituen apari. Helburuei dagokienez, proiektuak 3 helburu pedagogiko ditu. Unibertsitateko ikaskuntza prozesua hobetzea, ezagutza mota asko dituzten ikasleen artean, lehenkidentzako eta disiplina arteko lana sustatuta, teknologiaren erabilera intentsibo baten bidez, eta horrek hartzen ditu urtero, hartu izan ditu, lehen hezkuntzako graduko eta telekomunikazio ingeniaritzako masterreko irakasgaiak. Inklusio eta bizikidetza sustatzea 2. helburua izan zen 8. edizio horretan, eta horren bidez, disiplina desberdinetako eta askotariko gaitasunak dituzten ikasleen arteko lankidetza sustatu genuen. Horrela, Down sindromeko fundazioko parte hartzaileak integratuz. 3. izango litzateke teknologia inklusiboa sortzea. Publiko jakin batentzat, ikuspegi inklusiboa duen teknologia. Atsegina dena, lagunkoia dena, lankidetzasko sorkuntza prozesu baten bidez eraikia gainera. Parte hartzen duten ikaslei aldiz, esaten diegu helburu orokor bat dagoela, eta gero fakultate edo eskola bakoitzeko berariazko helburuak ere bai. Orduan, helburu orokorra da unibertsitatean lankidetza sinergiak sortzea modu esanguratsuan ikasteko. Hezkuntza fakultateko ikasleen helburuak dira, baten diseinu funtzionala egin behar dutela, eta material digitalaren sorrera bai. Eta azkenik ingeniaritzako ikasleen helburuak dira, gailu mugikorretarako aplikazio programatzen ikasten dutela, eta bezero errealentzako neurrira egindako proiektu bat garatu behar dutela. Hortaz, garapenari buruz, guztira, 8. edizio horretan, 70 ikaslek hartu zuten parte. Baina, egia esan, edizio guztietan zehar, 200 ikasle baino gehiago hartu dute parte, eta 70 baino gehiago garatu dira, gizarterako, eragile eta pertsonak erabiltzeko modukoak, eta horrela ekimenak, esan daiteke, esparru akademikotik haratago
edatzeko aukera duela. Orduan, irakasle dagokigunez berriz, 6 irakaslek hartu genuen parte oraingoan, hor ikusten duzuen modura. Azken batean, azokaren edizio guztietan bezala, disiplina anitzeko lantalde mistoak osatzen genituen. Graduko eta masterreko ikasgaietako ikaslekin, eta 8. edizio horretan gainera, Down sindromea eta beste adimen urtasun fundazioko partaideekin ere. Hau da, ikaslek azken batean lantaldetan egiten dute lan, eta 8. edizioan lantalde bakoitzean 3 partaide mota egon ziren, 2 azpitaldetan antolatuta. Orduan, diseinurako azpitaldetan, hezkuntza fakultateko ikaslea zeuden, hau da, lehen hezkuntzako gradua ikasten ari zirenak eta fundaziokoak direnak. Zuzenean, elkarrekin lan egiten dutenak Leioako EHUko ikasgeletan. Programaziorako azpitaldean berriz, ingeniaritzako eskolako ikasleak egoten dira, urrunean lan egiten dutenak haiekiko, beste kokapen baten daudelako, Bilbon daude hemen bertan, baina beste ordutegi batean egiten dute lan ere. Hortaz, lana beretan taldean egiteko teknologiaren erabilea guztiz beharrezkoa da. Bilera bertanak egin behar dituzte, materiala partekatu behar dute, eta bar. Garapena, hor ikusten dituzuen 4 fase ezberdin horietan eramaten da aurrera. Eta horrela egin zen ere 8. edizioan. Hortaz, lehenengo fasean, apen diseinu teknopedagogikoa egiten da. Orduan, modu sekuentzialean, 3 ataza ezberdin eramaten dira aurrera. Lehenengo atazan, irakasle taldeak, hainbat testuinguru edo, pentsatzen ditugu, beraien zehaztapena sortzen ditugu, guztiek helburu komun bat zuten 8. edizio horretan, eta zen, APEK teknologia inklusiboaren balio erakusteko balio behar zutela. Baina, erabiltzaile potentzialak edo erabilera egoerak desberdina ziren kasu bakoitzean. Bigarren zeregina, APEN diseinu tekniko eta pedagogikoa egitea zen, eta diseinurako azpitaldeetako ikasleak ziren horren arduradunak. Orduan, laburki esalda, azken batean, talde bakoitzaren apak zertarako ziren, zein pantaila izango zituzten, ze biztaratu behar zen, edo ze gertatu behar zen bakoitzean, hori dena ondo zehaztu behar zuten. Baina baita ere, horrelako funtzio bakoitzaren arrazoi pedagogikoa azaldu eta arrazoitu behar zuten. 3. ataza, izango litzateke, ingeniaritzako irakasle honesku zegoena, eta zen, planteatutako diseinu guztioien funtzionaltasunak, guk irakasten dugun irakasgaiaren irismenaren errealitatera edo egokitzea, ez da, homogeneizatzeko edo, azken batean ez zitezen egon programa batzuk oso konplexuak, oso zailak programatzeko, eta beste batzuk oso errazak egiteko. Danak egizan behar ziren antzeko konplexutasunarekin, eta batez ere irakasgaian irakasten ditugun gai zerrendara edo egokituta. Hortaz, fase honen amaieran, bagenituen 8 app ezberdinen txostenak guztiz sortuta. Eta horrekin ja, 2. fasea hasten da, non proiektu bakoitzaren garapena eta eraikuntza suertatzen da. Fase horretan ere, 2 ataza gauzatzen dira, baino aldi berean ematen dira, ez dira oraingoan sekuentziala baizik eta batera, paraleloan egiten dira. Ataza bat, diseinurako azpitaldek egiten dute, eta zera da, azken batean, aplikaziorako eduki ezberdina sortzea, hau da, ze testu erabili behar diren, ze irudi, audio, bideoak eta bar, diseinurako azpitaldeek sortu edo lortu behar dituzte. Beste ataza berriz, da programaziorako azpitaldek egiten dutena, eta hor, sinpleki, bakoitzari dagokion apa eta erlazionatutako zerbitzuak programatu behar dituzte. Diseinurako azpitaldearen gandik jasotako zehaztapenei eta irakasleok bertan ematen dizkigun argibideei jarraituz, eta beti ere guztiok behar izan tekniko batzuk derrigorrez bete behar izan. 2. fase horrek 6 aste irauten ditu guztira, eta denbora horretan zehar, hor suertatzen da lantalde bakoitzaren barruko komunikazioa etengabe izan behar dela, jarraitu izan behar dela, IKT-ak erabilita izan behar dela, eta kanal ezberdinak erabili ditzakete, baina beti bultzatzen dugu ahalik eta arinenak izatea. 3. fasea berriz, aparen beta bertsioaren aurkezpena izango litzateke, eta 3. fase hori ingeniaritzako ikaslei bakarrik edo dagokie, eta bertan ikasle horietako azpitalde bakoitza, azken batean egin behar duena da, programatu duen app hori erakutsi bere irakasleek demostratzeko egin dutela egin behar zuten lan guztia. 4. fasea berriz, izango litzateke azkeneko fasea, eta EHUko hezkuntzarako pasoka hori prestatzea eta aurrera eramatea.
Azkenekoa, esan dudan bezala, 8. edizioa izan zen, eta orain, 9. izango dugu aurten. Hortan, ikasle guztiek hartzen dute parte. Lantalde bakoitzerako, stand bat jartzen dutelarik. Orduan, stand horietako bakoitzean, apak posterren bidez aurkezten dira, eta esan daiteke dela batzar zientifikoetako poster sesio baten modukoa edo. Orduan, hezkuntza fakultateko ikasleek, hainbat zer egin dituzte, adibidez poster horiek sortzea, apari buruzko bideotutorial bat egitea, hor, ezanean bertan etengabe bizitaratzeko, baita ere horrelako azalpen hitzaldi txiki bat prestatzea aparen ezaugarri buruzkoa, azokatik pasatzen den publikoari azaldu ahal izateko, eta estanda berau prestatzea ere beraien ardurapean dago. Ingeniaritzako ikaslei dagokienez berriz, beraien zeregin bakarra edo izango litzateke, hasteko ara joatea, ez da, azokara joatea, horretarako autobusez eramaten ditugu hemendik Bilbotik Leioako hezkuntza fakultatera, eta bakoitza bere standean, lantalde bakoitzari dagokion, euskarri teknikoa eman behar dute, beti, edo zer gauza edo zein arazo tekniko txiki dagoenean, beraiek konpondu beharko dutelarik. Eta honekin, nik garapenaren atala amaitu dut, orduan hitza ematen diot nire lankide Urtzari, berak jarraituko duelarik, hurrengo horri aldeekin. Mila esker, jarraituko dut metodologiarekin. Hemen filmenan ikusi dezakezuen bezala, metodologia aktiboak erabiltzen dira edo ditugu proiektu aurrera emateko, horien artean, ezagutuko dituzuen proiektuetan oinarritutako ikaskuntza, ikerketan oinarritutakoa, ikasketa zerbitzua. Apak sortzea erronka bat da, Maiderrek aipatu duen bezala, eta erronka horri horri erantzuteko edo erantzun emateko fase ezberdinetako helburuak eta jarduerak bete behar dituzte. Bestalde, konturatuko zineten bezala ere, pauso bakoitzean ikerketa txikiak egin behar dituzte, Maiderrek azaldu duen bezala, ikasleek, ez? Bai erantzun pedagogikoak emateko, baita teknikoak eta programazio hori dagozkionak ere. Baina guretzat garrantzitsuena da unibertsitateko ikasleak sortutako teknologia gizarteari eskuragarri eta doan uzten zaiola, hau da, unibertsitateko jakintza zabaldu egiten dela nolabait. Gainera, edizio honetan, erronka sakonagoa zen oraindik ere, apak kakotzartean ezgaitasun duten pertsonek sortu eta kakotzartean berriro ere ezgaitasuna duten pertsonentzat izan zirelako. Uste dugu, benetako inklusiorako pausu garrantzitsua izan daitekeela hau, ez? Edo pertsona orok teknologia egiteko aukera izatea eta egunerokotasunean, bakoitzaren egunerokotasunean ere aukera izatea teknologia erabiltzeko. Eta, hau izan zen egin genuena. Baina metodologiaz gain hemen jartzen dugu azken puntu horretan bizipena. Uste dugu guzti honek ikasketa prozesua bultzatzeaz gain, unibertsitatean bizitza egiteko aukerak eman dizkiela ikasle hauei, guzti hauei, hoien artean fundazioko ikaslei. Unibertsitatean hitza daukagu, EHU unibertsitatean hitza da, eta benetan guretzat azpimarragarriena da metodologia eta ikasketa guztiaz gain, bizikeen berezia izan zela guztiontzat. Bai gure ikasleentzat, bai EHUko ikasleentzat, bai fundazioko ikasleentzat, eta baita ere irakasleentzat, eta ferian edo azokan parte hartu zuten guztientzat. Emaitzei dagokienean, 3 alderdi aipatu nahi ditugu, hor dauzkasunak zehaztuta, bata da ekoizpena eta emaitza akademikoak. Esperientziaren produktibitatea planifikatuta geneukanaren 100% bete zen. Izan ere, planteatutako 8 apak sortu eta aurkeztu ziren azokan, modu askean eta gizarteari irekita utzi ziren. Lortutako emaitza akademikoak ere onak izan zirela uste dugu, bataz beste 7 bateko kalifikazioa edo oso ongi bateko kalifikazioa lortu zuten gure ikasleek. Ebaluazio eta bigarren emaitzen puntua, ebaluazio eta goko betetze mailari dagokionez berriz, puntu hauek zehaztu nahiko genituzke. Parte hartu duten ikasleen balorazioa oso positiboa izan dela. Emaitza hauek ateratzeko 2 inkesta, ikerketa kualitateko 2 inkesta erabili ditugu, SEC eta TAM, eta hoien artean nabarmentzen diren puntuazioak edo dira, parte hartzaileek gehien sentitzen duten emozioa harrotasuna izan dela, 96,7 harro dago bere apaz edo egin duen aparekin,
€87,9 esperientziaz gozatu duela aipatu du, €87,9ak, €96,3ak ikasteko baliogarritzat jotzen du esperientzia hau, eta lan kooperatiboa positibotzat jotzen dute orokorrean guztiek esan genezake, hau da, €98,9ak. Azkenik, ikerkuntza emaitzak ere leudeke, eta hoiei dagokienez, irakasleon ikuspuntutik, hautematen da horrelako proiektuetan parte hartzeak nabarmen hobetzen duela garapen teknologikoan inklusioak eta aniztasunak duen garrantziari buruz ikasleek duten pertzepzioa. Eta bai ingeniaritzan eta baita gure fakultatean hezkuntzan hau oso garrantzitsua da ondoren izango dituzten lanbideak ikusita. Era berean, parte hartzaileei egindako elkarrizketen eta inkesten azterketa kualitatiboak agerian uzten du esperientziak areagotu egin duela ezintasunak dituzten pertsonen premiekiko sentsibilitatea eta disiplina anitzeko taldeetan lan egiteko gaitasuna indartu egin duela. Emaitzekin jarraituz, bestalde, azpimarragarriak dira ere ondorengo bi atalak. Lehenengoa, alderdi metodologiko berritzaileek biltzen dituzten ezaugarriak. Hotz, ikaskuntza kooperatiboa, aktiboa eta zerbitzurako ikaskuntza dela, hainbat ezagutza arloko unibertsitate ikasleak implikatuz. Bigarrena, ikaskuntza esanguratsuak eraiki egiten den ikaskuntza bat dela, benetako inklusibotasun premiei erantzuten dieten produktu teknologiko esanguratsuak sortuz. Eta komunikazio digitalerako tresnen erabilera intentsiboa egiten da ere, proiektu honetan, sortutako produktuen azterketa kritikoa ere ahalbidetuz. Esperientziaren balio erantzia da gizartearekiko eragin positibo nabaria duela esperientzia honek. Urritasuna duten pertsonentzako teknologia inklusibo berria sortzeaz gain, teknologia hori modu inklusiboan ere garatu dela. Ezintasunak dituzten eta ez dituzten ikasle talde kooperatiboak elkarrekin editu dira unibertsitate mailan app hauek garatzen. Lankidetza horri esker, sakonago ulertu ahal izan dira modu askotako beharrak eta ziurtatu da irtenbide teknologikoak benetan erabilgarriak eta guztientzat eskuragarriak direla. Edizio guztietan, gai nagusi bat du hezkuntzarako apasokak. 8. edizioan ere hau izan da gure gaia, inklusioarekin lotutako gaia. Baina batu egin ditugu edo batzen dugu beti gai bat Nazio Batuen erakundearen garapen jasangarriko helburuekin. Kasu honetan, 4. helburuarekin kalitatezko hezkuntza aplikazio inklusiboak garatzeko plataforma bat eskaintzean proiektu hezkuntzaren kalitatea hobetzen du eta guztientzako ikaskuntza aukerak sustatzen ditu. Gaitasunak edozein direla ere, beraz lortu egin dugula uste dugu. Eta 10. desberdintasunak murriztea, desgaitasunen bat duten pertsonak sorkuntza teknologikoaren prozesuan implikatzean eta aplikazioak guztientzat eskuragarri izango direla ziurtatzean, proiektuak ez desberdintasunak murrizten eta gizarteratzea sustatzen laguntzen duelako. Bukatzeko, ondorioak eta etorkizunerako hobekuntzak edo erronkak aipatu nahiko genituzke. Gizarte premiei erantzuteko bokazioa duen teknologiaren disiplinarteko eraikuntzan aurrera egiten jarraitzeko, funtsezkoa da hezkuntza eragileen aliantza berriak sortzea. Eta UPV-HUko beste ikastaro eta fakultate batzuetako ikasleen parte hartzea handitzea. Ildo horretan, aurten ospatuko den 9. eta Maiderrek aipatu duen 9. hezkuntzarako apasoka proiektua, unibertsitateak lagundutako hezkuntza berrikuntza proiektu baten bidez babestua egingo da. Ingeniaritza eskolako masterreko beste 2 irakasgaik ere parte hartuko dutelarik. Beraz, gure proiektua zabaltze bide honetan daukagu. Laburbilduz, UPV-HUko hezkuntzarako apasoka esperientzia eraldatzailea izan da urte guzti hauetan zehar gurean. Teknologia inklusiboa guztion lankidetzari eta konpromesio hori esker posible dela erakutsiz. Proiektu honek ezagutza transferentziarekin eta teknologia gizarteratzeko eta garapen sozialerako tresna boteretsu gisa erabiltzearen garrantzia azpimarratzen duela uste dugu. Eta honekin, amaitu egiten dugu gure aurkezpena, mila esker. Eskerrik asko zuei, oraintxe esaten zinen erreminta edo boteretsuak
ez? Sortu dituzuela, baina proiektua bera ere boteretsua da, oso. 8. edizioa, Urtza, Maider, lehenengo ediziotik ona, urten poderioz, eman den azokaren bilakaera nolakoa izan da? Nondik hasi zineten eta nola izan dira 8 urte hauek? Barre egiten duzu, Barre egiten dugu, ze pentsatzen du lehenengo aldiz egin genuenean, zenbait gauzekin, ez dakit, apur bat inozentzia apur bat genukela, ez? Horrela egingo dugu eta unertuko da, ez? Eta gero, ikusten duzu egunerokotasunean, aurre ikusten ez dituzun gauza asko daudela. Orduan orain 8. edizio egitereko eta 9. ja zenbait gauza baditugu ondo hartuta edo ondo helduta ikasleei modu errazago batean edo azaltzeko, ez? Baina nik ere kariño handia die lehenengo edizioa haiei. Urtero joan gara beti urte batean izandako bizipenekin urrengo urteak aberazten. Ikasitakotik gauza berriak aplikatzen. Lehenengo urtean, hemen genion horrelako gai nagusi bat, baina gero ja joan gara benetan gai nagusi horiek hobeto refinatzen eta APek ere bai, beraien homogeneitasun hori hobeto mantendu dezaten. Beste urte batzutan, beste urte batean sartu genuen, adibidez, eleanitza izan zedin eta ingelesaren erabilere bai sartu genuen, noizbait, orduan gero webgune bat egin genuen ere bai, orduan gure apazoka ja badauka webgune bat eta urtero webgune horretan gure apa jartzen goaz, atal berriak edo dituzte, ezberdinak, apur bat horrela izan da edo nire horatzen dudanagatik. Bai, eta nik ekituko nuke mantentzen dugula ilusio, ez? Hasieran hasi ginen proiektuan sinisten genuelako, eta purtsu bat errezago batean, edo ez dakit nola aipatu, baina sinisten genuen unibertsitatean era interdisziplinar batean landu daitezkela gauzak edo landu behar direla, eta hasi ginen pentsatzen, bilatzen, zelan egin hori. Eta pentsa ezazue gure ikasleak hezkuntzakoak direla eta ingenieritzakoak besteak, beraien arteko komunikazioa hasieran ez da erreza. Eta, baina beti daukagu, beti gero bukatzen denean azoka ikasle guztiak oso pozik doaz, eta niri gustatzen zaitera ikasle hauekin berriro topatzen zarenean gogoratzen dizutela, ez da? Gogoratzen zara pasokan egin genuen, eta oraindik ere, beraien mugikorretan apak dauzkate, orain dela 8 urtekoek ere, eta orduan hori, polita da. Hori sekulako arrakasta da, eurak ere ez, lehen esan duzuena, ez? Arro egotea egin duten horretaz, gauza berikote da. Denak ez dira berdinak izan, oraintxe esan duzuen moduan, eta 5. COVID-a medio, bere erronka propioak izan zituen. Zer gertatu zen orduan? Orduan online egin genuen. Inoiz baino, online egin genuen. Inoiz baino teknologikoagoa izan zen. Orduan, azoka bera, online ospatu behar izan genuen, eta oso ondatera zen, egia esan. Bakoitza bere gunetik, orain egiten ari garen antzeko saio bat izan zen, ikaslek ere bai, badazpada, grabatu eta zeuzkaten zenbait bideo, baina, azkenean dena oso ondo atera zen, bai. Ginek ikildu, korrita zegoelako. Apasoka normalean zabalik dago, eta etortzen da kanpoko beste fakultatetakoak, edo gizartetik etortzen da jentea ikustera, eta orduan gogoratzen dut, ikasleen lagun asko sartu zirela entzutera. Publiko handia auki genuen, online, publiko gazte handia. Bereiena ere egin baitutez azkenean, ez? Naiz eta igual edizio batean egon, bereiena jada betiko. Familiarteko alako taldeen, lantaldeko erlazioak, ze polita. Orain harrera egingo diogu berriz ere Xabierri. Xabier, gurekin batean garren, Kaixo berriz ere. Tira, esan nahi diet beste aldean dauden pertsona guzti horiei, badakizue galdera moduluak hortxe dituzuela, beraz, favorez, bidali iruzkinak direla galderak edo zer gauza. Nahi duzuena, hau lujo bada, hau luxu bada, holako pertsonak gurekin bat egitea. Gogo betetzen maila altua erakutsi dute partaide guztiek 2 kasuetan, 2 proiektuetan. Zuen ustez, ze izan da gehien gozatu dutena, edo ze izan da inbeste asebete dituztenak? Xabi, venga, zu zeu. Bai.
Nik uste gure kasuan, nik uste pixkat beraien ikasgelatik atera eta mundu errealian ikustea beraien lanak balio dula, ez? Azkenean elkartzia beste sektoretako ikasleekin, proiektu realetan lanin, eta behaiek burututako lan hori errealitatean martxan jarri eta ikusi, noa baite badi joala behak egin duen lan hori, nik uste hori dela gehien bete dituenak gure ikasleak, dudio gaina. Gure kasuan ere nahiko antzekoa da. Bai, gure kasuan nahiko antzekoa da, ez? Batez ere, edizio honetan fundaziokoekin lan egitea. Ez da oso kuriosoa, ez dakit nola esan, baina, ez da erreza izan, ere ez? Baina, sortu diren taldeak eta sortu diren dinamikak ez bakarrik taldean, baizik eta fakultate osoan oso importanteak izan dira. Gero gure ikasleak, fundazioko ikasleekin, kafetegira joaten ziren. Paskaltzera, kartetan jolastera, edo dana dalakora. Baina joaten ziren, eta hori benetan ikusgarria zen, eta gero ulertzea, ulertzea ze ritmo ezberdinak dauzkagun, ze gaitasun ezberdin dauzkagun guztiok, eta ikasteko, sortzeko, lan egiteko ze ritmo ezberdin dauzkagun. Eta hemen 3 erritmo horiek, nolabait batu izan ziren, eta hori oso esperientzia polit bezala azpimarratu zuten gure ikasleek. Bai, gero jai bat ere egin genuen, eta hori ez da oso normal unibertsitatean. Festa egonik, nola ez, maila hori izatean. Gauza honak ospatu behar direlako, azken batean, bai. Ez, nire ikuspuntu berdina da, bai. Bai, nik ere hori ditu, nik ere ikasleentzako ere bai aberasgarria da, ateratzen ditugula beraien konfor zonaldetik edo esaten da bezala orain, ez? Nire kasuan, nire programazioko irakasgaietan ohituta daude, irakasleok esaten diegula zer egin behar duten, eta beti gure jerga erabiltzen du, gure hizkera. Baina gero errealitatean ez da, hori ez da horrela izango. Eta etorriko zaizun norbait esanaz, behar dut app bat edo programa bat honetarako, eta agian ez da egingarria. Edo ez da egingarria eskatzen dizun modu horretara, beste batera izan behar da. Orduan, zuk programazioko profesional ikuspuntu batetik jakin behar duzu horrelako egoeratan erantzun egoki bat ematen. Eta hori bizitzeko aukera ematen die proiektu honek. Ze gauza handia. Xavier, robotean garatu beharreko behar edo hobekuntza berriak identifikatu dituzue? Bai, nik uste hori lehen pixkatola gainetik aipatu eta aurkezpenean bai, azkenean, egia da programazio modua bloke bidez dala, baina azkenean erabiliko duten pertsonak ez diala programatzaileak. Eta nik, nien naiz osasun langile bat, baina nik usteet behaien egunerokotasunean nahiko kainero izango gala, momenturo gauza ezberdinak iteko, eta karo, askotan igual pentsatuko gela, ni guain robotontaz ez dena ezer jakin, ez? Orduan, robot hori benetan lagungarri ikusteko, izan berdula, bi botoi edo, oso erresa izatia robot hori martxan jarri eta benetan laguntza ematen jartzeko egunerokotasunean. Eta hori, izan berdula zerbait erresa eta momentuan martxan jartzeko eta eraikitzailea, ez izatia jartzea gaitik edo argazki bat ateatzeko. Ze ona, intuitiboa azkenean, ez? Gauzak izatea, txertatuta bizitzan, ez? Izateko zerbait poti datorrena edo, ez? Edo arrotza. Hori da, izatea bat gehiago. Hori da. Hemendik ez da askona, eukiko ditugu zuen robota gure etxeetan. Egia da, gaur egun, azkenean, gure agurie, gure aitonamonek edo gure gurasoek, teknologia berri hauek ez ditula bizi, hori errealitate bada, eta behaientzako robot bat aurrean jartzea, hasieran atentzia ditzela, baina, hortik aurrea ez duela ikusten benetan behaientzako erabilgarria, baina nik uste gu ohituta gaudela, pixkat teknologiara bai pixkat gure egunerokotasunean da, nik uste etorkizun hurbil batean, bai izan daitekela erabilgarria. Litekena da, bai horixe. Maider Urtza, ze botere du, gauza asko aipatu dituzue, baina ze botere du zuentzako disiplina anitzeko
lantalde dibertsoa elkarlanean aritzea. Zein magia berezi sortzen da beste talde batzuetan ematen ez dana? Eske, ezin da ulertu ezer, ez hezkuntzan, ez zientzietan, ez inon, erantzun anitzik izango ez duena. Lehen pandemian naritu gara ere bai, ez? Pandemia aurre egin zitzaion, disiplina ezberdinetako profesionalak elkarlanean aritu zirelako. Orduan, gure ikasleak horretan trebatu behar ditugu unibertsitatean, ezin bestean. Erronka globalak horrela dira eta ikerketa eta dana da horrela, ez? Ez dakit Maiderrek. Orduan, nik uste dut, ezinbestean gure ardura bat dela horrela formatzea gure ikasleak. Bai, hori da. Hori da. Nik ere irakasten dudan beste irakasgai batean, ikerkuntza zientifikoari buruz hitz egiten dugu, azkenean unibertsitateetan ikerkuntza motori egin behar dugulako, ez da, eta horre aipatzen dugu, nola, gaur egun ikerkuntza zientifikoa disiplinaritzekoa dela. Ezin da izan bakoitza bere arloko txoko txikian hor sartuta, jakin gabe munduan eta beste arloetan zer gertatzen den. Ze azkenean, elkarlan horretatik sortzen dira ideia berriak, eta horrek aberazten du, bai zientzia eta bai arlo guztiak ere bai. Zeharkako begira da. Bai, hezkuntza ikasleentzako oso garrantzitsua da ezagutzea, bereiek transmititu beharko dute teknologiaren erabilpen arduratsua. Baina horretarako ezinbestekoa da ulertzea nola sortzen den teknologia, nok sortzen du, zertarako sortzen den, eta hori ingenierekin egin behar dugu, ezin da beste modu batean egin. Hori da. Ba, begira, hemen Mari Carmen Lópezek dio, proiektu horiek egiteko behar den aurrekontua mugatzailea alda, nire ustez robotaren kasuan bai, baina apen kasuan ez, beraz, lehen da bizi Xabier, bota. Bai, hori azkenean robotaren presioa, hori, hasiera batean hori, eta gero, formatzeko laguntza berbaldin bai zure bai, hori izango ditzak orduan, bai, nik uste mugatzailea, ez dela edozeinek izan dezakeen gauza bat, apostu bat izan behar du, hori du dira bai. Zuen kasuan, Urtza Maider? Gurean ez, guk ez daukagu aurrekonturik, ez daukagu dirurik. Ez ondo humorearekin ezan duzuela, Induzia, ez zaigu falta, humorea ez da, eta festa ez da. Hori ere garrantzitsua da, roken aurrean. Gure aurrekontu bakarra esan daiteke dela, hori, hemendik Bilboko ingeniaritza eskolatik Leioara hezkuntza fakultatera igotzeko autobus hori da aurrekontu bidez egiten dugun gauza bakarra, baina beste guztia, gure lanaren parte dalako ere bai, ez? Gure irakasgaien barruan txertatu dugu, eta, zentzu horretan ez dugu material berezirik edo behar. Igual pentsa liteke, ez dakit, alderdi informatiko batetik erabiltzen ote ditugun, programa bereziak edo ez arduratsua gara zentzu horretan, eta beti bilatzen ditugu libreak diren aplikazioak, libreak erabiltzeko, eta horrek ekartzen du, doanikakoak direla ere bai, baina guri librezalea gara zentzu horretan, eta aldik eta aspektu zabalenean edo saiatzen gara aplikazio libreak erabiltzen. Zoragarri. Lehenago aipatu duzu edo hortik, ez? Kasu batzuetan nabarmenago, bestean gutxiago, baino komunikatzearen edo aurkezpenen garrantzia. Hau da, ez bakarrik prozesu guztia sortze prozesua baizik eta egondalako momentu batean edo bestean, plazaratu, gizarteratu behar den momentu hori. Zergatik da garrantzitsua aurkezpena egiten den momentu hori, gizarteratzen den momentu hori. Xabi. Azkenean, guk nik uste burutzea lan hauek benetan delako siniste deulako erabilgarria dela, bai? Eta nik uste ulergarria dela, pertsona batzuk hori erabilgarritzat ez ikustia, ez? Eta nik uste hor daola mezua emateko moduaren garrantzia, ez? Eta orduan, mezu hori edo ondo transmititzeak azkenean beste pertsonak erabilgarrio ikusteko aukera aldigu eman, ez? Eta nik uste horreiti dela garrantzitsua, pixkat azaltzia, erakustia, bai? Junimer baldin badago erakustea eta beraiek pixkat ikutzia eta aurrez aurre ikustia zer da, nik uste hori
hori garrantzitsua dela. Eta jendeai aukera ematia, parte hartzea. Bai, egindako lanaren aintzatespen bat alde batetik, eta gero ondo ulertu behar duzule egin duzun hori beste batzuei helarazteko. Hori da. Hori bestia, bai. Urtza Maide? Gurean bi alderdi daude, bata da, ezagutzen direla aurrez aurre lehen aldiz. Erabili dituzte herramienta digitalak beraien artean komunikatzeko 15 astetan zehar, eta orduan lehen aldiz ezagutzen dira hemengo ikasleak, ingenieritzako ikasleak, ikasleekin, eta fundazioko ikasleak ingenieritzako-ekin. Orduan hor oso, emozio aldetik oso kuriosoa da, azkenean lan pena eta pos handiak pasa dituzte, baina ez dira ezagutu aurrez aurre. Eta gero nik uste dut, dala momentu oso garrantzitsu bat, unibertsitateak daukan helburutako bat bideratzeko, dela hemen egiten duguna, bai ikasleekin eta bai orokorrean, baina ikasleekin ere gizarteratu behar dugula. Berez hori da gure funtzioa, nolabait hemen sortzen den jakinduria, hemen sortzen ditugun aplikazioak, zabaltzea, erabilgarri uzteko gure gizartean. Bai, hau da, errealitatean oinarritzen gara arazoak, identifikatzeko, baina errealitatean ere soluzioa emateko, eta hori ere plazaratu behar da, azkenean, ez da? Maider, nola izaten dira bapateko momentu horiek, elkarren ezagutzen dutenean, nola da? Nola da prozesu hori, ze oso bitxi izaten da, ez? Hor ikusten zaie urduridasunak, gure bidaia ia esan hemendik autobus hartzen dugunetik gora joaten garenean, danak nahiko urduri egoten dira, hor irribarreak, ez dakit, nor aurkituko da, honekin ikusiko naiz, bestearekin, ez dakit zer, eta gero ja han daudenean, polita da, bakoitza badakin nora joan behar duen, ez dakielako zein estan tokatu zaion, baina bai ezagutzen dituelako besteak, ikusi dituelako kamararen bidez, eta horrela, eta horre ere, hori, irribarreak, urduritasunak, momentu polita da guretzako ere. Ezin dugu asko bizitu, ze guk horre egiten dugu apur bat kazetari lana, eta joaten gara estandetik estandera, bideo txiki bat grabatzen, lehen aipatu dudan hitzalditxo hori egiten duten bitartean, ezta? Eta gero bideo guzti horiek webgunean jartzen ditugu. Orduan, ez da bakarrik hor aurrez aurre publikoari kontatzen diotena, gero badakit hori geratuko dela webgune batean, betirako, edo, ez? Egongo da, orduan, ondo egiten jaten behar dute, atera behar dira, itxura hon bat ematen edo, eta garrantzia ematen diote beraiek ere, eta, hortik gero ere etorri daiteke sariarena, ez? Ondo saltzen bat imadakizu zure produktua, gero aukera gehiago saria irabazteko ere. Orduan, nik uste ematen zaiola garrantzia ikasleen partetik ere bai, benetan baduelako garrantzia ere. Azterketa ere bada, Guk hemendik jasotzen dugun informazio guztiarekin, baditugu errubrikak eta notak ipintzen ditugu. Azterketa eguna, beste azterketa batzuk ere badaude, baina hau, bada azterketa egun bat. Beste modalitate berri bat, ez? Beste azterketa modalitate, baina azterketa. Gustatzen zaila gehiago beste modalitate batzu baino gehiago. Bai, ziuraski. Hala izango da. Ja, izten joateko, zer eraman duzue, eta hau era pertsonalean, irakasle zareten moduan, zer eraman duzue? Proiektu bakoitzean, Xabi? Nik batez ere ikasleak benetan proiektuaz gozatzen ikustia, ez? Nik ikuste deu azkenean, proiektu hauek helburu batzu dazkela, hori gure kasuan eguneko zentroetarako bideratuta ez da egize, baina oinarrian azkenean guk gure ikasleei, baliabide ezberdinak ematea, gauza ezberdinak ikusteko aukerak ematea, eta beraiek izatea proiektu horien zentrua, eta benetan hortaz gozatzen ikustia. Gure egunerokotasunean, askotan behaiek bai etxetikan ekartzen zituen ideia ezberdinak, da benetan, lortze deula ikasleak proiektuan involukratzea, ez da nik uste hori dela guretzako importantiena, dudi gabe. Dudi gabe, Urtza. Niretzat, kalitatezko irakaskuntza. Hau da benetan unibertsitatearen kalitatezko irakaskuntza, niretzat hau da bidea. Disziplina-artekotasuna, eta erronkei erantzunak ematea, ikaslek erantzunak ematea, eta berriro ere gizarteratzea. Niretzat hori da kalitatea.
Oso ondo, eta Maider? Bueno, niri gustatzen zait ere, Agurtzak aipatu duenaz gain, nola gero ikasleengandik ere jasotzen dugun beraien, ez bakarrik beraien iritzia, baizik eta feedback moduko aberasgarria den feedback bat, ez? Ez da bakarrik iritzi bat edo, baizik eta begira, igual zure irakasgaian, ez dakiz zer irakatsi duzuna, igual apur bat soberan zegoen, eta gehiago nahiagoko nuke beste zeo zer azaldu izan bazenu, eta hori urtetik urtera beti gertatzen den zeo zer da. Eta horre balio digu gure lan propio ere bai aberasteko. Irakasgai guztietan egin beharko nuken zeo zer da, baina beste batzuetan igual zailagoa da feedback hori lortzen, feedback hori kalitatezkoa gainera, ez? Zan edutez, norbaiti buratzen zaiola, aspertu nintzen honetan, eta hori ez berriro kontatu, ez? Osea, benetan, jakinaren gainean egonda zeri buruz ari diren, feedback hori ematea, eta feedback hori guretzako lagungarri izatea. Orduan hori, esan bezala urtetik urtera, lortu ditugu horrelako erantzunak eta horrek laguntzen digu hobetzen, aberasten, ematen ditugun irakasgaiak, ematen dugun hezkuntza, hori hobeagoa egiten. Segi horrela, zer esango dizuegu, mila esker, on arte iristeagatik, hor jarraitzeagatik, estimen alde, alako bultzada emateagatik, ez, gure herrian, eta zorionak zuei, lantalde osoari, ikasleei, gure partez, jakina, akaso hor egongo dira begiratzen, baino bestela, badazpada ere, zorionak eta segi horrela. Segi batez ere, umorearekin eta postasunetik erronkei eutxiz. Mila esker, Urtza, Xabi eta Maider. Laster arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur, beste arte. Agur. Eta nola ez, gure eskerrik beroenak ere, bertako ikastetxei parte hartu dute, bereiek izan dira hemen gaur erreferente izan ditugunak, baina ikastetxei ere eskerrik asko, eta nola ez, STEAM Euskadi sarien edizio honetan parte hartu duzuen berriz ere unibertsitate erakunde ikastetxe guztiei, mila esker benetan. Eta hasieran esan bezala, ziklo hau hezkuntza sailak 2018an martxan jarritako STEAM hezkuntza estrategiaren baitan kokatzen da. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailaren esku dago, beraz, topaketa honetan, honen inguruan hitz egiteko norbait oso berezia dugu, hor beste aldean. Inge Gorostiaga, teknologia eta ikaskuntza aurreratuen zuzendari orokorra dugu gurekin. Inge, zurea da hitza. Mila esker, Maitena, eta arratsalde on guztioi. Eskerrak benetan topaketan parte hartu duzuen guztioi. Bereziki zuen esperientzia partekatu dituzuenei, eta nola ez, innobazkeri ere bai. Nik uste dut, hezkuntza sailetik uste dugu, elkarlanean STEAM bultzatzea lortuko dugula. Elkarlana da, eta elkarlan sare honen ondorioz, aurten 127 praktika on aurkeztu dira. Hauetatik 26 unibertsitate eta lanbide heziketatik. Maitenak esan duenez, beti landu izan ditugu STEAMak, bai lanbide heziketan, bai unibertsitatean, bai bigarren eta lehen hezkuntzan, baina 2018tik aurrera hezkuntza sailak STEAM proiektua buru belarri hartu zuen, eta proiektu honetan egiten den lan guztia jasotzeko web interesgarri batekin kontatzen dugu. Contamos con la web steam.eus, en la que podéis acceder a todos los contenidos, las prácticas y las experiencias que habéis oído hoy y que se han compartido en las anteriores ediciones. Incluso en esa web tenéis un apartado que os indica, en el apartado de la red, cómo podéis participar, siendo centro, siendo institución. Orduan nik animatuko zintuztedan webean sartzea eta kuskuseatzea STEAM estrategia honen alde. Unibertsitatean ere bai, kontatu diguten bezala, APP Azoka, STEAM Astea, asko lantzen da. Lanbide heziketatik, yo vengo de la formación profesional, como bien ha dicho Maitena. Trabajamos el aprendizaje colaborativo basado en retos, las competencias tecnológicas, digitales, transversales, trabajamos el pensamiento crítico, el talento, desde retos reales de la vida real, retos de las empresas, retos tecnológicos, innovadores. Entonces, horrek ematen digu punta-puntako gaia jorratzeko aukera ematen digu.
Eta ikusten duzuenez, hezkuntzak STEAMak bultzatzen ditu, bai lanbide heziketan, baita unibertsitatean ere, eta baita beste etapetan ere bai. Oso garrantzitsua da txiki-txikitatik, haur hezkuntzatik, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntzan ja, lan honekin hastea, bai unibertsitatera eta bai lanbide heziketara heltzen diren ikasleek esperientzia hori izateko. Eta nola ez, STEAMa sustatzeak STEM lanbideekiko interesa bultzatuko du. Eta lanbide horiek gaur egun pilpilean dauden lanbideak dira. Gure helburu nagusia STEAMa garatuz da ikasleen talentua testuingurune teknologikoetan garatzen laguntzea. Bereziki STEM arlo honetan. Eta nola ez, Xabi, Urtza eta Maider, STEAMera oso ikuspuntu gertu batetik, hurbiletik kontatu diguzue zuen esperientzia eta oso aberasgarria izan da. Zuek esan duzuen bezala, robota bai, teknologia bai, baina ze teknologia? Teknologia inklusiboa, lankidetza sinergiak, lantalde mistoak, elkarlana, ikaslea protagonista, eta nola ez, eta STEAMean bereziki, genero ikuspegia txertatuz. Zuek egon zarete, zuek hirurak gaur, zuen esperientzia kontatzen, baina lan guzti honen atzean lantalde handia dago, eta lantalde guzti horren lanik gabe ez da posible guzti hau ateratzea. Orduan, bai zuen lankidea, bai zuek hirurak, STEM irakasleak zarete, STEAM ereduak ikasleentzako, eta gure gizartean STEAMa funtsezkoa da. STEAM gizarte bat izatera heltzea dugu erronka. Ondorioz, hori hezkuntza sailan hori da gure erronka, STEAM gizarte bat izatea. Eta ondorioz, hezkuntza sailatik, bai aurrezkuntza, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza, lanbide heziketa eta unibertsitate ataletan ere bai, STEAMaren apostu argia egingo dugu, eta zuek guztiak bidelagun izatea espero dugu. Mila esker parte hartzaile guztiei, bereziki gaur gurekin euren esperientzia partekatu diguzuen Maider, Urtza eta Xabiri, eta jarraitu STEAM esaten, mesedez. Mila esker. Mila esker zuri inge, zure hitzengatik, eta nola ez, hezkuntza saietik beti esaten dugu baino. Horrelaxe baita STEAM estrategia martxan jarri eta bultzatzeagatik. Mila esker, benetan. Laster arte. Zuei. Bai, Maitena. Eta horrela iritsi gara, 3. topaketaren bukaerara. Eskerrak eman nahi dizkizuegu berriro ere hor egoteagatik. Azkenean, zuentzako egiten baitugu guzti hau eta horrek ematen dio zentzu osoa. Azkeneko topaketa urriaren 22 izango da, asteartean, beraz, hor nahi zaituztegu ados, eta beste bi ekimen izango ditugu, zeintzuk Kutxa Fundazioaren Bihotz Berdea proiektua, eta Donostia Sustapenak bultzatutako Donostia Innovation Challenge proiektua. Besterik gabe, mila esker eta laster arte.